Egunon, Harritukitako Andre Mariaren bederatziurrena. Gurutze santuaren seinalea gaitik, gure etxaietatik gorde gaitzazu gure jaun eta jangoikoa. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Harritukitako Andre Maria, zugana gatoz goizunetan zure bihotzean gure... Piztuta dago. Zure bihotzean gure barreneko kezkak eta poskak, zailtasunak eta ilusioak ustera. Ez gatoz eskatzera, ekartzera baizik. Zugandik ikasi bai dugu ematean duela gizon emakumeak ondasun iturri benetakoa. Ikusi zaitugu jainkoari zure bizitza osoa, zure baietza ematen. Ikusi zaitugu baita Jesusen bizitzan zure amatasuna, zure izate osoa ematen. Gu ere gero eta gehiago emankorrak, eskuzabalak izaten zaila gaitezela. Gure egoismoa utzi eta ikas dezagula beste nekea kontuan izaten. Ez aitzagula bihurtu gure beharren konponbide erraz, besteen beharrekin arduratsu izateko eredu baizi. Ama ona, horixe da bederatziurren honetako gure eskaria. Egiteko momentu bakoitzean, garen bezala, zaila gaitezela besteen beharra gure bizitzan kontuan izaten. Izan dezagula otoizaldi hau benetan irakasbide. Eukaristia ospatzean, ikas dezagula zure semeagandik gure gorputzak ematen, gure bizia eskaintzen. Kontura gaitezela, aitaren aukeratu izateak, besteen alde gure buruak eskaintzea dakarrela berekin. Jakin dezagula, puskatua eta zauritua izateak, jarri zuela zure semea betiko paskoan. Ikas dezagula benetan elkar maitatzen, horixe baita Eukaristia egitea. Maita dezagula gizon emakume bakoitza, zuk, Maria, neurrigabe maite duzun bezala, amen. Errosaio santua, aintzasko gertakariak. Lehenengoa jainko semearen piztuera. Gure aita zeruetan zerana santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin.
Bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Aintzaitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziasko eta errukizkoa magorde eta zaindu gaitzazu orain eta gure heriotzeko orduan. Bigarren gertakaria, Jainko semearen zerura igotzea. Emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero. Ez gaitzazu utzi tentaldien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Aintza, Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Hasieran zen bezala orain eta beti gizaldi eta gizaldietan, amen.
Amen. Hirugarren gertakaria, Espiritu Santuaren etorrera. Gure aita zeruetan zerana santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Aintzaitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziasko eta rukizko ama gorde eta zaindu gaitzaz orain eta gure heriotzeko orduan. Laugarren gertakaria, Andre Mariaren zerura jasotzea. Emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero. Ez gaitzazu utzi tentaldien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen.
Santa Maria Jaungoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Aintza, Santa Maria Jaungoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Hasieran zen bezala orain eta beti gizaldi eta gizaldietan, amen. Amen. Bosgarren gertakaria, Andre Mariaren zeruetako aintza. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Aintza aitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziasko eta rukizko ama gorde eta zaindu gaitzazu orain eta gure heriotzeko orduan. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Andre Maria Santua. Jainkoaren ama santua. Virginen Virginia santua. Emakume guztien artean bedeinkatua. Gizadiaren ospea. Jainko herriaren aintza. Elizaren irudi argia. Zorionekoa sinistu zenuelako. Zorionekoa itxaron zenuelako. Zorionekoa maitatu zenuelako. Elizaren ama. Batasunaren ama. Misioen ama. Gizon emakume guztien ama. Grazia guztien etorbidea. Gure bizi eta itxaropena. Itxasoko izarra. Zeruko poza. Zerura jasotako erregina. Aingeruen erregina. Santu guztien erregina. Izadiaren erregina. Jaungoikoaren bildotza zukentzen dezu munduko pekatua. Jaungoikoaren bildotza zukentzen dezu munduko pekatua. Jaungoikoaren bildotza zukentzen dezu munduko pekatua. Otoitzegizu gure alde jaungoikoaren amadone horrek. Jainko jauna, pozoez bete zenuen mundua Jesu Kristo zure seme gure jaunaren piztueraz. Egizu,
haren ama Maria Virginaren otoitzez, betiko biziaren zoriona iritsi dezagula. Jesukristo gure jaunaren bitartez, agur erregina, ama errukiorra, gure bizi gozo eta itxaropena agur. Zuri deiez gaude, ebaren ume erbestetuo, zuri aiezka, antziz eta negarrez, negar herri honetan. Ea bada, itzulitzazu gure bitarteko honorrek, itzuli gugana zure begi errukitzu hoiek, eta erbestonen ondoren erakutsi zaiguzu Jesus, zure zabeleko seme bedeinkatu hori, o bios bera, o errukior, o Maria Virginia gozoa, otoitz egizu gure alde jangoikoaren ama done horrek, Jesukristo gure jaunaren aginduak irabaz ditzagun. Amen.
Zenideok, Maria da guretzat eredu eta berarengandik ikasi behar dugu gure santutasun bidean aurrera egiten, berari laguntza eskatuz. Abestu dezagun goazen elkarturik. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko Aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zugekin. Kristok bekatuaren eta heriotzaren gain lortuz duen garaipena ospatzen dugu gaurko igandean. Aitor dezagun zeruetako Aitaren errukiaren beharrean gaudela. Bekaturako hilik bizi berrira piztu gaitezen. Jesus jauna, egiaren eta graziaren betea zarena. Erruki jauna. Jesus jauna, gu aberazteko zeure burua behartxu egin duzuna. Kristo erroki. Jesus jauna, geurekin zeure herri santu egitera etorri zarena. Erroki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltxua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara.
Gugatik Jesus hil zinan, gugatik orain pizturik zera, Jainko aitaren argitan. Aita zeruan, aita zeruan, aita zeruan, aunari, eta pakea, lorean gizonari, Egin dezagun otoitz. Hoi Jainko, aita errukitsua, zeure semea gurutzean josia zegoela, bere ama Maria Virgina doatxua gure ama ere egin zenuen. Egizu haren maitasunaren laguntzaz, zeure eliza gero eta emankorragoa izanik, postu dadila bere semea laben santutasunaz, eta erakarditzala bere altzora mundu zabaleko herrialde guztiak. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta Rege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro del Deuteronomio. Moisés habló al pueblo diciendo: Ahora, Israel, escucha los mandatos y decretos que yo os enseño, para que cumpliéndolos viváis y entréis a tomar posesión de la tierra que el Señor, Dios de vuestros padres, os va a dar. No añadáis nada a lo que yo os mando, ni suprimáis nada. Observaréis los preceptos del Señor vuestro Dios, que yo os mando hoy. Observarlos y cumplirlos, pues esa es vuestra sabiduría y vuestra inteligencia a los ojos de los pueblos, los cuales, cuando tengan noticia de todos estos mandatos, dirán: ciertamente es un pueblo sabio e inteligente esta gran nación. Porque, ¿dónde hay una nación tan grande que tenga unos dioses tan cercanos como el Señor nuestro Dios, siempre que lo invocamos? ¿Y dónde hay otra nación tan grande que tenga unos mandatos y decretos tan justos como toda esta ley que yo os propongo hoy? Palabra de Dios. Goya Jainkoa ari kantan, gure herdian haundi baita. Gabe eta zuzen jokatzen duena, bihotzean egia zale izan, eta mingaina zinor belzen ez duena. Gaitzik egiten ez diona, auzokoa iraintzen ez duena, jaunak baztertua gutxiesten duena, eta jainko zaleak oratzen dituena.
Santiago apostoluaren kutunetik. Ene zenide maiteok, emaitza on eta doain bikain oro goiti dator, aitagandik, aldaketarik eta ilunaldirik ez duen argirik egilegandik. Berak, ala naita, bizia eman digu egiaren mezuaz, sorkari guztien artean lehenengoak izan gaitezen. Onarrezazue, otzan, zuengan ereinden eta zuen salbatzeko indartzu den mezua. Bete ezazue mezua eta ez entzun bakarrik, zeuen burua engainatuz. Jainko aitaren aurrean benetan garbi eta akatzi gabeko erlijioa hauxe da. Umezurtzuei eta alargunei beren premeietan laguntzea eta munduko gaiztakeriarekin nor bere burua ez kutsatzea. Jaunak esana. Eskerra zure, jauna. Bizia eman digu egiaren mezuaz, sorkari guztien artean lehenengoak izan gaitezen. Aleluia, aleluia, Jauna zorekin, eta zure espirituarekin. Jesucristoren evangelioa, San Marcosen librotik. En aquel tiempo se reunieron junto a Jesús los fariseos y algunos escribas venidos de Jerusalén, y vieron que algunos discípulos comían con manos impuras, es decir, sin lavarse las manos. Pues los fariseos, como los demás judíos, no comen sin lavarse antes las manos, restregando bien, aferrándose a la tradición de sus mayores, y al volver de la plaza no comen sin lavarse las manos antes, se aferran a otras muchas tradiciones de lavar vasos, jarras y ollas. Y los fariseos y los escribas se preguntaron, ¿por qué no caminan tus discípulos según las tradiciones de los mayores y comen el pan con manos impuras? Él les contestó, bien profetizó Isaías de vosotros, hipócritas, como está escrito. Este pueblo me honra con los labios, pero su corazón está lejos de mí. El culto que me da está vacío, porque la doctrina que enseñan son preceptos humanos. Dejáis a un lado el mandamiento de Dios para aferraros a la tradición de los hombres. Llamó Jesús de nuevo a la gente y les dijo, escuchad y entended todos. Nada que entre fuera puede hacer al hombre impuro. Lo que sale de dentro es lo que hace impuro al hombre. Porque de dentro del corazón del hombre salen los pensamientos perversos, las fornicaciones, los robos, homicidios, adulterios, codicias, malicias, fraudes, desenfreno, envidia, difamación, orgullo, frivolidad. Todas estas maldades salen de dentro y hacen al hombre impuro. Jaunak esana. Bigarrengo igandean biltzen gera geure parrokian eta aldi berean
harritotkietako bederatzi urrena ospatzen dugun 3. egun honetan. Gaur Jesusek geure evangelio zoragarria dugu, baino aldi berean hausnartzeko eta bakoitzak barnean lantzeko evangelioa dugu. Eta zergatik klabe batzuk ematen dizkigulako. Eta klabe horiek zein dira? Klabe hori da misterio baten aurrean bizi garela. Eta zein da misterioa? Hauxe. Askotan, elizara etortzen gera, otoitz egiten dugu, legeak, mandamentuak betetzen ditugu, esan dezakegu rutina batean sartuta gaudelarik. Espiritualtasun bateko rutinan. Eta aurrera goaz, geure ohiturak jarraituz. Baina, eta hemen dago misterioa, egiten ditugu gauzak jakin gabe zergatik. Eta hortan ere kristauok eror gaitezke. Eta ze falta da eskema honetan? Zerbait garrantzitsua, ez da? Topaketa bat falta da. Topaketa hori ez da gurekiko, ez da besteekiko, gure jangoikoarekiko. Berak alda dezakelako edozer geure bizitzan. Eta berak ematen digulako egiten ditun gauza zentzua, behar duten zentzua. Ama batek edo aita batek amatasuna eta aitatasuna asturik jarduten baldin badute bere seme alabakin, esango zenuten ez dauka zentzurik. Zertan ari dira guraso horiek? Rutina baten, jaikiko ditugu, eskola emango ditugu, eta beti rutina horretan. Amatasuna eta aitatasuna ahaztuz. Kanpoko pertsona batzuk izango balimazian bezala. Eta hori da zentzurik gabe bizitzea. Ezin dute. Eta hontan ni baino esperientzi gehiago duzue. Ama batek eta aita batek ezin dute amatasuna eta aitatasuna hori galdu eta bere seme alabekiko erlazioan bizi. Ezin dute. Egongo dira, ez da? Baina normalean ez da izaten, ez? Baina espiritualtasunean edo sakontasunean erlijioan askotan ematen da hori. Jainkoa ahaztu eta geure rutinan aurre egin. Zergatik? Beti erakutsi zaigulako hola. Ohitura dudalako. Eta hori ez da ona. El cristiano puede venir a la iglesia por dos motivos. Uno de los motivos es porque ha heredado unas costumbres de casa, de su familia, de sus padres, de sus abuelos, y sigue, por inercia, sigue. Como ese tren que tiene el motor parado, pero sigue adelante. Como ya están hechas las vías del tren, seguimos. ¿Y va caminando? Claro que sí, pero sin dirección. Ahí falta el verdadero motor. ¿El verdadero motor qué es? Es el encuentro que ese cristiano tiene que tener con Dios Padre, Dios Amor, que inunda su vida, transforma su alma y sus quehaceres y sus acciones tienen un significado diferente.
Cuando nos olvidamos de las cosas, del sentido de las cosas, entramos en un costumbrismo de costumbres o en una neurosis de decir, no sé por dónde llevo mi vida, pero ahí va. Uno decía que la rutina en el ámbito espiritual, la rutina es el sepulcro del amor. La rutina en el ámbito espiritual es el sepulcro del amor. Es hacer cosas sin sentido. Es estar en las cosas de Dios, pero sin Dios. Termino con esta anécdota, ¿no? Aquí veis un montón de voluntarios que vienen a la parroquia. Todos los que veis y todos los que no se ven, que hay un montón. Y mucha gente que no tiene fe, viene, y alguna vez me ha tocado presenciar eso, decirles a esos voluntarios, ¿y tú por qué vienes a la iglesia? ¿Por qué haces esto si no te pagan? Y claro que no le pagan, pero tienen una cosa que es fundamental para ser voluntario en cualquier sitio y más en la iglesia, que han descubierto algo que aquella persona que está preguntando no lo tiene. Y eso que han descubierto es el amor de Dios, sin duda, sin duda. Porque no habría otra respuesta a toda la dedicación que tienen todas estas personas, todo el tiempo que tienen todas estas personas dedicándole a su iglesia, a su parroquia, que se les abre la boca sonriente por servir a su iglesia, a su Dios, ¿no? ¿Por qué? Porque hay un sentido. Pues hoy le pedimos al Señor que ese sentido lo tengamos todos, que vivamos nuestra fe con sentido del amor, que vivamos nuestra fe en presencia de Dios. Eta zenide maiteok aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jainkoa ital guztidun zerulurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna. Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginia gandi jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernotara jetxi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jainkoa ital guztidunaren eskuinaldean jarriri dagoena. Handik biziak eta hilak paitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Sinisten dut jauna, Zenideok, eskadezaiogun jaunari entzun ditzala geure otoitzak. Maria eta Joseren etxean familia bizitza elkarbanatu zuen jaunak, zaindu dezala pakean kristau familia guztien elkar bizitza. Egigun otoitz. Gizaki guztiak Kristo jauna ezagutzera hel gaitezen eta bere inguruan betiko bil gaitezen, galduta zeudenak bilatzera eta salbatzera etorria denez.
egigun otoitz. Gure giza izatea hartu zuen Jainkoaren semea, izan dadila negar egiten dutenentzat poz, gaixoentzat osasun, hilzorian daudenentzat babes, eta egun hauetan bakarrik eta triste daudenentzat goiko indar. Egigun otoitz. Gure familietan, az dadin, Jesus, Jainkoaren seme, eta gure salbatzailearen ganako fedea. Egigun otoitz. Hau dana eskatzen dizugu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna geure eskaintzak eta bihurritzazu salbameneko sakramentu. Honen indarrez Elizaren ama den Maria Virginaren maitasunean zutu gaitezen, eta egizu salbamen lanean arekin estuago loturik ari gaitezela. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Hauna zurekin gora bihotzak ezkerra jangoiko gure jaunari Egoki da bai, zuri eskerrak ematea, onda zuri aintza goreztea, aita guzti santu Jainko alguztidun betierekoa. Goretxea zu, bedeinkatua zu, Jesu Kristo zeure semearen bitartez, Maria Virginia doatxuaren ospakizun honetan. Maria Virginiak zeure mirabea palizanik, zeure hitza entzun, eta bere bihotzean gorde zuen salbame misterioan miragarriro bat eginik. Espiritu Santuaren zai zeudela, otoitzean iraun zuen apostoluekin, eta orain
argi egiten digu bizitzako bidean postasunaren eta itxaropenaren ezaugarri izanez. Zeure ondasunaren doai honengatik, aingeru eta santuekin batean, zeure gorapenak abesten ditugu, bihotz batez, kantari. Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la efusión de tu Espíritu, de manera que sean para nosotros cuerpo y sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión voluntariamente aceptada, tomó pan y dándote gracias lo partió y lo dio a sus discípulos diciendo: tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Era berean afal ondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien esanez: hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue en la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza, eramazzu maitasun osora Francisco gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta paiz eta diakono guztiekin batean. Oro bat, izango gogoan jauna, eren egun mundu honetatik zure gana eraman duzun, Vicente egaina zeure zerbitzaria. Heriotzan zeure semearekin bat egin duenez gero, piztuen ere berarekin bat izan dadila. Era berean izango gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur horitzen ditugun, Genit eta Sebastian, Margarita eta Mendaronekoak, Teodoro eta Joakina, Aperribai familian hildako zenide guztiek, Ramon eta Carmelo, Retolaza familian hildako zenide guztiek, Ana eta Manolo, Eizmendi Goikotxea familian hildako zenide guztiek, Zagrario eta Madalen, Jose Ramon Apaiza, Edurne, Antxon, Jose, Luis Mari, Teodora, Jose Mari, Baltasar, José Luis, Margarita, Rufino, Mari Carmen, Maite, Garbiñe,
Eizagirre Portillo familian hildako zenide guztiek, Etxaniz Etxabe familian hildako zenide guztiek, Antxon eta Elosua Txapartegi zendian hildako zenide guztiek. Arritzazu zeura aurpegiren argitan. Errukizakizki guarren gu guztiok betiko bizia eritxe ezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin bategan, ospeta haintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraitoz, bildur gabe kanta dezagon. Líbranos de todos los males, Señor, y concédenos la paz en nuestros días, para que, guiados por tu misericordia, vivamos siempre libres de pecado y protegidos de toda perturbación, mientras esperamos la gloriosa venida de nuestro Salvador Jesucristo. Jesucristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet neure pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, erreg bizibeizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zurekin. Emaiozue pakea alkarri. Hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak. Jauna, ez nahi zinor, zunera txean zartzen. Baina zazuz bat, eta zendatuko naiz.
Egin dezagun otoitz. Erospenaren eta biziaren agiri harturik, auzpez eskatzen dizugu jauna, zeure Elizak, ama duen Maria doatxoak lagunduta, iragar dezaiela evangelioa herrialde guztiei, eta bete dezala mundu osoa zeure espirituaren oparotasunaz. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin, eta bedenka zaitzatela jangoiko alguzti dunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jauna lagun, bi elkar ikusten dugu arratzalde eta egunon bat izan dezazuela.